gure turismoak, Durangoko edo Durangora aurreratzen direzen turistak, hobesan da, gero eta gehiago direz. Uste dugu, oindala urte batzuk, nahikotxo ja, markada bat bitxienez, egin genduan apostuak, inbertsio horrek eduki dauzela emaitza, gero eta emaitza handiagoak deko guzala, eta gero eta emaitza desberdinagoak, eta anitza da aurreratzen jakun publikoa. Pasaren urtean 18.000 bizitari izan genituen, eta hauetako 45% gutxi gorabehera izan ziren zerbitzuak. Gure zerbitzuen artean daude bizita guiatuak, bizita audiogidatuak, jatetzen erretzerrak, alojamenduenak, eta gero eta eskaintza zabalago daukagu, eta kolaborazio honekin nahi genuen eskaintza honi kalitatezko kutsu bat emotea. Gaur egun 7 bizita desberdin daude, eta ordutik hona egin genuen Durangaldeko ostatu eta bestelako enpresei, turismo enpresei, gure proposamen berri honek aurkeztu. Azaro honetan bizita bereziak antolatu ditugu, hain justu ikusteko, ia zelan egin genezaken zabalkunde hau. Beraz, asteburu guztietan zapatu irokiko ze bizita gidatuak, hizkuntza desberdinetan, eta horretarako 4 gida ditugu, eta eurei eskerrak egon nahi dutziet, hemendik. Nataliak ezagun dauen moduan, badira audiogia batzuk eta badira bertatik bertarako bizita gidatuak, eta hor gidaren papera oso garrantzitsua da, taldeak bizipen berezi bat izan dezan eta ezagutza sakonago bat izan dezan.